Gaur proposatzen den jarduerak zatikiekin eta pisuarekin dauka zerikusia. Helburu nagusia, unitatea, erdia eta laurdenaren artean dagoen harremana ulertzea izango da. Hau da, unitate bat osatzeko bi erdi behar ditugula eta lau laurden. Aldi berean, erdi bat osatzeko bi laurden behar ditugula. Ondoren, unitatea kilo batekin identifikatuko dugu eta kilo bat 1000 gramo direla jakinda, erdi bakoitza 500 gramo izango dira eta laurden bakoitza 250 gramo. Identifikazio hau egin ondoren, erregletak sortu genituen ikastolan ez baititugu erregleta hauek eta modu hontakoak izan ziren. Unitatea, erdiak eta laurdenak. Moztu eta erabili genituen koloretan. Nik gaur 8 lau eta 2 luzera duten erregletak erabiliko ditut, beste horiek handiegiak baitira. Beraz, erdia eta laurdenekin aritzeko, balantza batzuk erabili ditugu. Ikasleei honelako fitxak eman zaizkie, balantza desberdinekin, eta balantza hauek desorekan agertzen dira. Helburua, edo ikasleen egitekoa izango da, orekan dagoen balantza bat marraztea. Horretarako erregletak erabiliko dituztelarik. Falta den pisua kalkulatzeko. Lehendabizi erregletekin zenbat kilo falta diren kalkulatuko dute. Kasu honetan adibidez, 2 kilo izango ditugu, 2 kilo, eta beste aldean aldiz, 3 kilo laurden. Beraz, zenbat falta zaigu? Kilo batekin probatzen dut, erdiarekin pasatu egiten naiz, beraz, laurden bat. Kilo bat eta laurden falta zait. Hemen marrazkia osatu, balantza orekan dagoelarik, 2 kilogramo, hemen 3 kilo laurden banituen, eta kilo bat eta laurden falta zait. Bai? Hori balantza guztiekin egin genuen, aurrengo adibidez, kilo bat eta hemen ja gramoak sartzen zaizkit, beraz aurreko identifikazioa egin behar nuen. Kilo bat eta 3 kilo laurden, eta beste aldean aldiz, kilo laurden bat. Kasu honetan, kilo batekin ez da aski, eta kilo erdi batekin osan ezake, edo 2 kilo laurdenekin. Eta hemen gertatzen zaigu transformazioa. Marraztu ondoren, balantza guztiak orekan jartzen dituztenean, gogoraraziko diegu 3 kilo laurden bat 250 gramo direla, eta kilo erdi bat 500 gramo, aurretik ikasia dagoelako, eta erantzunak gramotan adierazteko eskatuko zaie. Kasu honetan adibidez, kilo bat eta laurden, 1250 gramo behar ditut balantza osatzeko. Jarduera hau geran eginda, oso gustora ibili ziren, eta haien artean eztabaida interesgarriak sortu ziren. Asko gai izan ziren buruz egiteko, baina ikasle askorentzako oso baliagarria izan zen benetan barneratzeko.